Kaixo, dokumentu bat daukazu. Hau, partekatu nahi duzu, baina ez duzu jatorrizkoa partekatu nahi. Baizik eta behartzea jasotzaileei kopia bat egiteko. Nola egiten da hori? Lehenengo pausoa, partekatu behar duzu dokumentua. Behin partekatuta, dokumentuak helbide honek dauka. Kopiatu, beste pestaina berri batean, itxatxi helbide hori, eta helbide berri honi kendu, edit, eta hurrengoa, ezabatu hori, eta idatzi kopi. Kopiatu helbide hau, eta hau da partekatu behar duzun helbidea. Begira, beste erabiltzaile batekin irekitzen badugu internet, eta kopiatzen badugu helbide berri hori, begira, kopi dago, sartzean, derrigorrez behartzen gaitu kopia bat egiteko. Jasotzaileak kopia bat egin behar du.